Por el Grupo Parlamentario Izquierdas por la Independencia tiene la palabra la señora Bideguren. Eskerrik asko, Mahaiburu Andrea. Aurreko astean Pello Rodríguez Mondragon Kontseiluko presidentearen elkarrizketa bat entzun nuen. Eta gustatu zitzaidan, ondorengoa transmititu zuelako, gu ez gaude epe motzeko moskinak ateratzeko, gauden eskualdetan ongizatea hobetzeko gaude. Eta argibide hau berreskuratu dut zeren uste dut sarritan, entzuten ditugula jarrera nahiko konformistak, hau da dagoen errealitatea eta horrelako gauzak esanez eta zorionez, Euskal Kooperatibismoa esperantzarako arrazoi bat dela uste dut. Alternatiba badagoela, badago enpresa jarduera aurrera eramateko modu justuago bat, ekitatiboago bat eta arduratsuago bat gure lurraldearekin. Ez da utopia bat, realitatea da, eta 2025 Nazio Batuen Erakundea kooperatibismoaren urtea izendatu duen urte hau, hain zuzen ere uste dut aprobetxatu beharko genukela lan elkartuko kooperatiben propositoa, esentzia bera indartzeko. Gaur Euskal Herria Bilduk ekarri duen ekimenak ez ditu neoliberalismoaren ondorio kaltegarria konponduko, ez du kapitalaren pilaketa esku gutxitan egotea ekidituko, ez da finantziarizazio prozesua lengoratuko. Horretan, argi daukagu eskarela horretara etorri, baina saiatu gara behintzat itzalean dauden finantza erakundeen hazkundea eta bere eraginak maiganeratzen, azaltzen, eta batez ere horrek sortzen duen zaurgarritasuna. Eta era berean ausardiaz neurri batzuk proposatu ditugu. Egia da beste batzuk egon litezkeela eta horretarako emendakinen aukera hori hor egon da, baina bueno, neurriak proposatu ditugunak saiatu dira alde batetik arriskuak prebenitzen, inbertsio funtsen espekulazioa mugatuz eta gardentasunean irabaziz, eta bestetik garrantzitsua iruditu zaigu baita ere ez bakarri muga jartzea, baizik eta baita ere finantza iturri egonkorragoak bultzatzeko neurriak proposatzea. Zeren ukaezina da finantziazio behar izanak hor daudela, eta beraz ez dugu esaten ateak guztiz itzi behar ditugula funtz guztiei, gainera itzaleko bankuaren aterpean eta beraz bankuen arautegitik kanpo gelditzen dien entidadeen artean ezberdintasun nabarmenak daude. Beraz, bisturia erabiltzea beharrezkoa da ebakuntza honetan, baina arrisku handiak duten funtsek lehentasun bakarra epe laburrean moskina ateratzea denean, finantza sistemari eta enpresen bideragarritasunari hauskortasuna eragiten diotenean, ez dutenean erakusten inongo konpromisorik lurraldearekiko, jasangarritasunarekiko eta ekonomia realarekiko ezin dute malgutasun guztiarekin jarraitu. Horrek kalte egiten dio gure gizarteari, gure ekonomiari eta baita ere finantza sistema berari. Zorrotzagoak izan behar garela ez dugu zalantzarik. Arazoa beraz ez dira inbertsio funtsak, arazoa da mugagabe funtzionatzeko aukera ematen zaiela. Eta egin dira saiakera batzu gobernu ezberdinetatik eta Europako erakundetatik, baina ez dira nahikoak zeren gero eta mendekotasun handiagoa dugu atzerriko inbertsio funtz handiekiko, eta mendekotasun horrek besteak beste tokian tokiko erabakiak hartzeko autonomia galtzera eramaten gaitu. Azken adibidea, Balentziaga Ontziolaren kasua. Ematen du Abu Dhabiko enpresa erraldoi baten esku geldituko dela, eta panorama eta alternatibak ikusita agian gaitzerdi. Eta atzerriko kapitala interes produktibo batengatik erakarria izan bada, bejondaiola, baina argi izan behar dugu epe laburreko interes oportunistek gaurko ogia izan daitezkela, baina biharko gozea ere bai. Begira, senatari jaun Andreok, uste dut adostasuna dauela Europa mailan eta autoridade ezberdinen artean itzaleko bankaren araudia zorroztu behar dela esaten denean. Baina orduan zergaitik ez dira hartzen neurri sendoak itzaleko bankaren gainean. Ikusita gardentasun falta dagoela, datu fidagarrien falta dagoela, produktu finantziero konplexuegiak daudela, banka tradizionalaren eta itzaleko bankaren arteko loturak ez daudela argi, eta panorama honek sortzen dituen arrisku eta zaurgarritasun guztiak ikusita, zergaitik kostatzen da horren beste ikuskapena indartzea
eta araudia zorroztea. Zergaitik uste duzue? Nik uste dut argi dauela finantza sektoriko lobien presioagatik. Eta adibide bat jarriko dut. Aurreko hilabetean irakurri genituen funtsa handi batzuen mehatxuak, esanez, ez dutela Europan inbertitutako Europako batzordeak atzera bota, ez dutela gehiago inbertitutako Europako batzordeak atzera bota ezean, aktibo estrategikoak erosteko erabiltzen diren atzerriko diru laguntzen kontrol mekanismoa. Eta horrek dira mehatxuak egunero jasaten ditugunak. Kontua da mehatxu horren aurrean ezin garala kildu. Hemen aukera biditugu. Bat, alfombra gorria jarri, atzerriko aktibo kudeatzailei, funtzopakoei, epelaburreko espekulazioan oinarritzen dienei, eta jarrai dezala burbuilak aurrera eta gero eta handiagoa egiten, edo bankuekin egin zen bezala, araudia zorroztu, ikuskapenak indartu, funtzopakoak adibidez mugatu, eta era berean finantzazio arduratsu bat sustatu. Azken finean, finantza sistema ekonomia errealera begira jartzea lortu behar dugu, eta ez espekulaziora begira. Euskal Herria Bilduk bigarren bide honi ekingo dio, ezina, ekinez, ekina delako. Eskerrik asko. Gracias.